Borroka, maitasun eta traizio historiak. Beatriz Rubioren azalpenak, Estitxu Eizagirreren konpainian. Kaixo, Beatriz! Kaixo, Estitxu! Bueno, bosgarren saioan gaude, bai. Eta aurreko saioan hasi ginen sufragismoa azaltzen, bai. Orduko hartan, Estatu Batuetara egin genuen, bai. Egan, eta gaurkoan berriz, bosgarren saio hontan, jarraituko dugu sufragismoarekin, baina Erresuma Batuan gertatu zena azalduko diguzu. Bai, Atlantikoaren alde hontan. Pizkat pareko doaz mugimenduak, ikusi dugu, bai, hiru fase hoiek, aurreko saioan aipatu genitunak, 1848, 1860 bitarteko fase hori, non mugimendua azten dan, gero erradikalizazio mugimendua, lehenengo mundu gerra heldu arte, eta gero ja, lehenengo mundu gerra azten denean, bukera arte ja, lortu arte, hor ja, bueno, beste fase bat, ez da? Eta Erresuma Batuetan, berdina, batutan ez dakit hitz egin, Erresuma Batua, Inglaterra, edo baina, bueno, hor, 1876 urtean izan zen lehenengo eskaera ofiziala parlamentuan, emakumeen aldeko boto eskubide, emakumeek boto eskubidearen aldekoa, ez da? Konturatzen baldin bagara, 1869an Wyomingen, Amerikan lortu zuten estatu hartan lehen aldiz boska eskubidea. Bai, orduan hortxe doaz borrokak. 1867an ezagutuko dugu gure heroi maskulinoa bigarrena kasu hontan, dela John Stuart Mill. Beak urte hartan saiatu zian parlamentuan sufragisten kopurua handitzen, ezta? Orduan beak proposatu zuen ea gizonek botoa eman jartzen zuen tokian gizon hitzaren ordez pertsona erabiltzea. Nolabait zabaltzen zitzaion aukera, emakumei zabaltzen zitzaion aukera bozkatzeko, eta eraberean sufragistako puruak handitzen zian, beha entzako ideia bikaina zan. Baina, beak bakarrik, parlamentuan oso parlamentari gutxik ikusti zuten ideia, eta gehiago barre egiten zuten, eta nolabait karikaturak eta guzti egin zitzioten, eta esaten ez ba, hitz bakarra aldatuz, mundu aldatu nahi duen hausia, ez da? Eta John Stuart Mill ezaguna da mugimendu feministan sufragista delako, bai? Emakumeen sufragioaren aldekoa delako. Eta 1869 urtean idatzi zuen liburua ere oso garrantzitsua izan zen mugimenduan etzako, dala, la sujeción de las mujeres edo euskalez, emakumeen menpekotasuna edo obra. Oso ondo. Eta, bueno, pixka bate obra hortan, emakumeen menpekotasuna ze ideia zabaldu zituen? Bai, berantzako, ideia garrantzitsua zen emakumeak askeak izan behar zutela. Askeak eskontza, eskonduta edo eskongabe egonda, eskontza legiak aldatu behar zirela baiela baiz, emakumeak eskubide mordo bat galtzen zituen eskontzarekin batera, dibortzaren legiak aldatzea, eta nolabait independentzia ekonomiko behar hori ikusten zuen behar. Ba, independentzia ekonomikoa, eskontza legean aldaketa, dibortzaren legearen aldaketa, eta azken finean, gu gaur egun daukagun nausi, ez da? Eskatasun hori, ez? Eskondu, banatu, oskatu, pixkat, hori idatzen zuen gizonezkoa, 1869 urtean Inglaterran, eta horregatik ezaguna intzan. Gehi, bai, bai, egia, aurreko astean bota genuen galdera, saio bakoitzan entzulei bidaltzen diegun bezala, eta zu galdetu zenuen, ea, John Stuart Millek zer egin zuen bere ezkontza egunean. Bai, hori da, hor da, John Stuart Millek egin zituen eskaerak parlamentuan, emakumeak bozkatzeko aukera izateko, idatzi zuen emakume menpekotasuna obra, baina bere bizitza pertsonalean ere saiatzen zan koherentea izaten eta koherentzia hori eramatea bere esparru pribatura. Eta bueno, hor kontatzen dikuten nolabait, bera maite behinduta zegoen, Harriet Taylor eta beha, Harriet Taylor ere feminista eta sufragista eta idazlea eta intelektuala. Biak elkar maite omen zuten, baina eskonduta zeunden. Orduan, dibortzaren legeak ezarreta zeunden ez eta haien bikoteak hil arte elzian elkarrekin egon. Eta orden, 20 urte izan zuten harreman bat, baina nolabait bakoitza bere bikotearekin bizitzen. Eta ja, alargun geratu zirenean, eskondu egin ziren, baina John Stuart Mill be eskontza egunean egin zuena izan zen publikoz eta sinadura bitartez, bea Harrietekiko
irabaziko lituzkeen eskubideak berarekin ezkontzagatik, gizona izateagatik, eskubideei uko egin zien. Oran, publikoki jasota dago nola uko egin zien bere senar gaitzatko zituen eskubideak. Jarritekin harremana oso berezia izan zen, ez bakarrik esparru pribatuan, elkarrekin egin zuten lan handia, obra eta artikulu asko idatzi zituzten elkarrekin, John Stuartek beti epatzen zuen Harrietek, Harrietek lorrek berarekin egiten zuela lana eta obra bilona zela, beti epatzen zuen bere eragina bere obrarengan. Hala ere, bien artean, helburu berdina zuten ere, bazituzten beraien desadostasunak, ez? Eta hori, Harriet Taylorrek nahi zuen nolabait emakumeak lan mundura sartzea inulako baldintzarik gabe, edozein lan eta edozein esparrotan, baina bai John Stuart Mill bai zekoan zalantzaz dezun, jo, baina eske emakume guztiak aztemanen basarete lanean, lan mundua prekarizatu egingo da, soldatak txikiagoak izango dira, langileko puro handituko duzuelako, eta hor begiren artean, bai egon zela tirabirak, emakumea eta lan munduaren artean hor ezian guztiz ados jartzen. Baina egia da bien arteko elkarketa hori intelektualki eta emakumeen eskubideen aldeko borrokan garrantzitsua izan zela. Bueno, orain arte kontatu zuen arabera, badirudi Erresuma Batuko sufragismoa, ba ez dakit, lege eta politika mailan garatu zala, izan zuen emaitzarik? Bueno, ba hor saiakera bat izan zen, 1884 urte laugarren urtean, zela, sufragisten kopurua hori igo nahian, emakume, hainbat emakumeri botoskubidea ematea. Ez denei, ez emakume denei. Ez denei ez. Ego eta mar urtez baino goiagoko emakumei, ezkongabeak edo largunak. Hau da, gizon maten menpe legalki ez zeudenak. Orduan hor feminismoaren barruan tirabirak egon zian. Moderatuak zeuden, ez zeuden hain kontra nolabait, edo bueno, bale, ba, mintza batzue lortuko zutelakoan eskubidea, baina erradikalagoak edo ziren feministak oso kontra zeuden nolabait ikusten zuten, jo, azkenean bakarrik batzue lortuko zutela, ez guztiek, eta gizonen menpe edo eskonduta zeundena jarrekotuko zutelako gizonen menpe goten. Orduan hor, 1900 urtetik aurrera, 1903 eta lehenengo mundu gerra bitartean, mugimendua erradikalizatu egin zan. Eta ordukoa da sufragistak pelikula kontatzen duen garaia, bai, eta benetan pelikula nire iritziz, oso ondo islatzen du emakume sufragisten lan baldintzak, bizi baldintzat, egoera soziala, nik uste gomendagarria izan daitekeela pelikula ikustea. Bai. Bueno, eta borrokan sartu baino lehen entzungo dugu, ba, Eneritzek proposatu digun, Emakumeen Martxa. Aipatu duzu 1903, 13 tarte hortan erradikalizazio garaia hasten dela eta nolako ekintzak egin zituzten? Bai, bueno, ba Eneritzek jarri digun abestiaren hildora, ba bueno, martxa pilo bat antolatu zituzten, pizkat elkartu, koordinatu, bai? Sufragista asko datoz lantegitatik, lantegi mundua, bai, proletarioa, emakume proletarioa, gero ikusiko dugu aurrera gurrengo saioan klase berri hori, ez, emakume langileak, baina martxak, desfileak, mitinak, Hyde Park, Trafalgar Square, adidez, dago bat oso kuriosoa zan, Churchill juten zenean kaletik, bere ondoan juten zala sufragista kanpanilla batekin. Ordan, Churchillek hitz egiten zuen, bakoitzeko sufragista honek kanpanilla jotzen zuen, ba, oztopo egiteko Churchilliaz. Sartu ziren politikarien mitinetan, bulegoetan, alderdiak antolatutako Albert Hallen antolatu zuten mitin bat, eta beraiek ere bertan sartu zian. Eta gara denborarekin pixkat erradikalizatu edo egintzala mugimendua, eta zizela pixkat ba igual sakarrontzietan, ez dakit, koktel molotov ez dakit enbeste ezan, baina, bueno, balerketa batzuk egiten, edo eraikin publikoi harriak botatzen, baina alata guztiz ere, eta bakit momentu honetan feminismoaren munduan Maria Barkalzela aipatzea ez dagola oso, ez dakit, bueno, hor eztabaida, emakume eztabaidatsua da, baina beharko daukala esaldi potente bat da hori, ez ba, ez dut ezagutzen kontrako biktimarik sortu gabe, hainbeste lortu duen mugimendurik, eta gila da sufragistak, nahiz eta erradikalizatu egin zien,
ez zuten biktimarik lortu, eta gure aldean bai egon zeila biktimak. Eta bueno, sufragista bien artean, ba, bi izen edo nabarmenduko dizkiguzu gaur, lehenengoa Emily Pankhurst. Bai, Emily Pankhurst izan zen pizkate Erresuma Batuko sufragisten lidergoa edo eraman zuen emakumea, mitinetan eta barbera sanola baiteko protagonista, eta gidatu zuena borroka eta antolatua. Laboristen alderdian zegoen, baina azkenean kontraesanak egon ziren bereiekin desadostasunak sufragioaren inguruan, irten egin zan laboristen alderditik, sortu zuen beste bat, debekatu egin zuten, bere sufragistak gizagindako ekintzengatik kartzelan sartu egin zuten, azkenean atera egin zan, eta ies egin zuen Estatu Batuetara. Emily Pankhurst kartzelan egon baldin bazan, ezaguna denez, eta burua denez, denodakigu kartzelan egon zala, baina sufragista asko espetxeratu zituzten. Erradikalizatu zenean mugimendua, sufragisten kontrako erresistentzia politikoa eta segurtasun gorputzena ere indartu inzan. Sufragista hartu kartzelan sartu zituzten, lan fortzatuak egitera behartu, goze grebak egin zituzten, derrigorrez elikatu zituzten, bere semealaben kustodia kendu, baztertu, banatu, lanak galdu, da izugarria pentsatzea emakumea jenbereien eskubide zibilak lortzearen galdu zuten guztia. Eta bat oitako bat izan zen Emily Davison, egin zuten Inglaterran hain ezaguna dien zaldik eta karrera horiek, bai. Eta oitako batean egongo zen Jorge Bosgarrena erregea zana orduan, eta bere planifikatu zuten bandera sufragista ateratzea erregeak ikusi esan sufragisten mugimendua nolabait biztarazteko, ezta? Eta gaizki atera zitzaien, ezin izan zuten egin, nahi planifikatuta zuten bezala, eta orduan Emily Davisonek hartu zuen bandera eta zaldiak bere aurrean pasatzen ari zela, salto intzun atera zuen, zaldiek aurretik eraman zuten, eta momentuan bertan hil zan, eta nolabaiteko bere buruaz beste egin zuen sufragismoari bere momentua ematearen bere ikustarazteko publikoak, erregeak ere ikusteko. Eta ordan, Emily Davisonen hileta oso hunkigarria izan zen, eta emakume sufragista guztiak bildu zian bere inguruan, eta nolait Emily Pankhurst ja Estatu Batuetan zegoen ies eginda, eta utzi zioten karroza bat utxik simbolizatzeko bera han hiletan egongo balitz bezala, ezta. Eta niri benetan unkigarria egiten zait, Olimpia de Gugez edo Mary Wollstonecraft pairatu bar esasen zuten guztia, ez? Eta nola emakume hauek ezagunak guztiz, baina inbeste izan zienak sufritu bar esan zuten guztia bozkatzeko eskubidea lortzeko, ezta? Bueno, oso ondo deskribatu duzu sufritu zuten guztia eta galdu zuten guztia, bizitza ere bai. Eta azkenean noiz lortu zen boto eskubidea? Bai, bueno, azkenean hemen Estatu Batuetan gertatu zen bezala, lehenengo mundu gerra suertatu zen, 20. mendean, azten da aro iuna, ez, mende beltzori, eta horregon zen eten bat, borroka sufragista nola baiteko beste lehentasuna zen gerra, eta orduan George Erresuma Batuko presidenteak 1907an 30 urtetik gorako emakumei eman zien eskubidea, boto eskubidea, eta ja 1927an Erresuma Batuko emakume guzti eman zien. Eta hemen berriz ere nolabait saldu dana edo ondo saltzen ez baldin badegu, nolabait ematen du hori emakumeek lehenengo mundu gerran egindako lanagatik, ba, erizaintzan, industrian, gizonezkoek egiten ez zuten guztia, frontean zen delako, emakumeek egiten genuen guztia, egiten zuten guztiari eskertza gisa, ematen du eskertza gisa, lortu zutela sufragioa, ez? Eta joire, ustut, errebesioa egin behar dugu, eta hitz agian zuzenagoak erabili gure artean ere hitz egiten dugunean, inork ezigun eman boto eskubidea. Emakume horiek guztien bizitza eta borrokaren oinordekoa gara, beraiei esker daukagu, gure dauzkagu gaur egun dauzkagun eskubide zibilak eta. Bueno, boto eskubidea igual simplifikatzea izango da, zer da lortu zutena sufragistek? Bai, bueno, azkenean, boska emateko eskubideak
ez da bakarrik botoa sartzea, ez da, ez? Boto bat sartzen dugun erabakitzen dugu zen da gure presidentea zein alderdik gidatzen duen lurraldea, alderdi horren politikekin bat gatozen ala ez, alderdi batzuek zer nahi duten, besteek zer nahi duten, hezkuntza sistema zabaldu egin zan, giza eskubideen deklarazioa Eleanor Roosevelt atzean zegoen lortu genuen gaur egun horrendik betetzen ez dienak, baina bueno, baina giza eskubideen deklarazioa onartu zan, goi mailako ikasketara sarbidea, feministen guztien arteko batasuna. Osea, sufragismoa da mundu mailako mugimendua. Guk ikasten dugu edo irakatsi digute Amerikako Estatu Batuetakoa eta Erresuma Batukoa aintzindariak izan zirelako, baina haiera atzetik etorri zan Frantzia, etorri zan Clara Campoamor, eta haien atzetik etorri dira Irak, Iran, Afganistan, Pakistan, eta horiek guztiak. Bueno, onaino sufragismoa aztertzeko zera, eta bueno, urrengo saiora begira ze amu botako diezu edo ze galdera jarriko diezu entzulei, ba, asmakizun moduan. Bueno, urrengoan sartzen gara ja 20. mendean, ez dugu olatu saldatuko, jarraituko dugu bigarren olatuan, baina sartuko gara ja pizkat sozialismoa, marxismoan, sobietar batasuna, proletariadoa, eta emakumearekin zerikusia duten guztia. Orduan nire galdera da, zeinek esan zuen gerrari gerra, eta bueno, zeinek egiten zuen emakume berriaren aldeko apostoa.